Ese mismo 4 de febrero, José Arregui es detenido en Madrid y comienzan los interrogatorios en los calabozos de la Dirección General de Seguridad. Irrati bidez enteratu ginen, lehenengo lau atxilotu izan ziela, beraietako bat erituta zala, gurea zala tartean, uste gendun bea zala erituta zegona, gero enteratu ginen ez ez, Sumai zala erituta zegona, eta bueno, barrura eman zituztela, inkomunikatuta zeudela, eta ikusterik ez zegoela. Y los interrogatorios a los detenidos se hacía en los calabozos del Palacio de Justicia de Madrid, del Tribunal Supremo, y los días de poder estar con la policía eran de hasta 10, es decir, 3 por la legislación ordinaria y 7 más de prórroga si la policía así lo entendía y así lo solicitaba al juez. Día 12, José Arregui es trasladado desde las dependencias de la DGS al Hospital Penitenciario de Carabanchel. Allí se hallaban otros presos políticos vascos, como Iñaki Aguirre. Galduta bezala zegoen. Neri normala iruditu zitzaidan, horrela egotea, komisariatik pasata 8 egun, 9 egun, ziega baten, inkomunikatuta eta gero galdeketak eta negazioa eta bar, eta, baita ere nola ez, torturak, hori ohizkoa izaten da. Eta esan zidan nola zen Jose Arregi eta galdetu nion zuzenbidea, bere senideen zuzenbidea, eta bera jetxi nintzen, telegrama hori jartzera, ez. Heldu zan eta gainera bere senideentzat, momentu lazgarrienean. Beste alde batetik heldu zitzaion, notizia bere semea hil zela. Batera heldu ziren, bai. Bai, sentitzen dut. Hurrengo goizean, Joserekin egon nintzen berriro ere. Baina ja berarekin egon nintzen, da bere galerian egon beste preso soziali ere galdetu nien nola pasatu zuen gaua. Eta esan zidaten txarto pasatu zuela, diarreak izan zituela eta lo oso gutxi egin zuela. Beste preso politikoekin, erabaki gendun, medikuarengana joan behar ginela eta bere egoerataz ja, orduan ja, mugitzen hasi ginen. Berak une baten esan zuen, oso latza izan da. Oso latza izan da. Eta bueno, egunak pasatzen zijoazten bezala, ja ikusteko, inkomunikazioa bukatzen zuela, ikusteko baimena izango zala, orduan nere senidea Madrida joateko preparatzen bidea ja ari ziala, enteratu ginen, hilda zegoela Jose. Ahots bat entzun nuen ozenki esaten zuen, ha muerto un etarra, viva Cristo Rey, ez? Hori entzun nuen. Da, suposatzen nuen Joserena zela. Iñaki Aguirre y otros dos presos políticos que han asistido a las últimas horas de José Arregui deciden escribir una carta. Erabaki genuen soilik, kontatzea ikusi genduna eta hori egin genuen. A última hora de la tarde, el país se paraliza. El pleno del Parlamento Vasco queda suspendido y los agentes sociales comienzan a organizarse para las jornadas posteriores. Reunidas las centrales sindicales LSTV, UGT y Comisiones Obreras, conjuntamente con los partidos políticos EAJ, PNV, PSE, PSOE, PC, EPK y Euskadiko Ezkerra, Ante el brutal asesinato de José Arregui Izaguirre, a consecuencia del trato recibido durante su permanencia en las dependencias policiales, animados por el mismo espíritu de hace una semana por el asesinato de José María Rial, han decidido, primero, convocar huelga general en Guipúzcoa, Vizcaya, Álava y Navarra para el lunes día 16. Segundo, celebrar igualmente manifestaciones el lunes día 16 en las capitales a las 5 de la tarde, con el itinerario habitual bajo el lema Euskadi, Paz y Libertad, de acuerdo con las convocatorias que se efectuarán oportunamente. En la tarde del sábado 14, la carta escrita por los presos políticos en el hospital penitenciario llega a manos de José Félix Azurmendi, entonces director del diario Egin. Izaten dut aitaren bisita eta bueno, ba, bisitan aipatzen diot, eskutitz bat nahi diotela pasatu, baino ezin dela pasatu funtzionarioen eskutik, eta aipatzen diot, ba, bueno, kokatzeko leku baten adosten dugu leku hori eta bigarren solairura igotzen gea, beste preso politikoen ziegatik barroteak erabili dira erara eta paperrai ba, 5 duroko txanpoia jartzen diegu eta handikan tiro egiten dut eta aitxari botatzen diot oinetara. Aitxak makurtu eta papera poltsikoan sartu eta autobusera joaten da. Izugarria, izugarri mingarria izan zen, baina, bueno, aldi berean baita ere pentsatzen zu, bueno, azken orduetan behintzat laguntza pixka bat izan zula, bere aldeko batzuk izan zitula laguntzeko. Las grandes manifestaciones y la huelga general por la muerte de Arregui se producen el día de su entierro en Zizurkil. Hil-kutxa bialdu zuen ez irekitzeko ordenakin, herria etorri zan, eta bueno, erabaki zan irekitzia, ireki zan, da bueno, hor azaldu zian bere gorpua, txikitu ba, errea, moraduraz josita, gaude argazkik, berak esaten dute gehien. Ba, amorru handiekin, zergatikan ikusten ez du inongo zigorrik ez duela izan. Ez dakit zenbat, egunetako zigor bat, ez ziela kartzela sartu egin. Eta bueno, horrek ematen dizu amorru bat. Gainetik horietako bat gero izan zen Tenerifen, ba, poliziburu edo nola. Ikusten zu gainetik medailak izaten zituela.